Muskizko udaleko euskara sailak hainbat jarduera antolatu ditu datorren abenduaren iruko euskararen eguna ospatzeko. Aste osoan zehar, hainbat ekintza egingo dira, batez ere udalerriko ikastetxeetara zuzenduta. Honako hauek dira batera egingo diren jardueratako. Eh? Euskararen eguna ospatzeko, urtero egiten den egutegi txikien lehiaketa. Durangoko azokarako e, txangoa eta bertsolariak eta ipuin kontalariak. Muskizko herritarrek bi ekintza, bi ekintza zehatze, gozatu ahal izango dute abenduaren 3 iru, Alde batetik mehatxari aretoan aurrentzako e, antzerki bat eskainiko dute. Meri Mari eta Lari paisoekin. Pa Sarrerak iru euroko izango du eta arratsaldeko zazpietan, e, zazpietan bai, e, zazpietan izango, izango da. Eta bestetik, zazpiterdiak aldera, DJ batek musiko, musika jarriko du hortxe ere moan. Uda, udalak eta Euskara zailak erritarrar e, guztiak animatu e, nahi dute, nahi dituzte parkatu, programatutako jardueretan parte hartxera eta gure hizkuntzaren euskararen Era Vileren Sustachera. Beste DETIC eh, recordar que, dada la situación de la, de la, la situación sanitaria, se eh, apela a la gente a fin de que se cumplan todas las medidas sanitarias existentes. Mm, también, de la misma manera, insistir en que todas estas actividades que están ya programadas eh, están condicionadas a la evolución de la, de la situación de la pandemia.